Mikel Ozaita, Gipuzkoa Aragoneko koordinatzailea. Gipuzkoa Aragon egitasmoa etorkizuneko ikuspegi bada. Etorkizuneko ikuspegi bat, non bilatzen dugun, edonor eta edonoiz eta edonorekin euskaraz arituko da. Horretarako, euskararen ulermena unibertsala izatea bere bizikoa da, eta horretara goaz. Jasone Mendizabal Altuna, Taupako koordinatzaile orokorra. Hizkuntzak boteretsuak dira gizarte kohesiorako eta eraldaketa sozialerako, eta horregatik bultzatzen ari gara euskararen garapena komunitatearen garapenarekin batera. Zertarako, gure irakurketak errealistagoak izan daitezen, eta horren arabera gure proposamenak eraginkorragoak izateko. Eta honekin bi gauza lortu nahi ditugu besteak beste, euskara pertsona gehiagorengana heltzea, eta bigarrena, Gipuzkoako komunitatea hobea izatea. Eider Mendoza Larrañaga, Gipuzkoako diputatu nagusia. Baldintza onenak dituen lurraldea Gipuzkoa da, ezagutza unibertsaletik gertuen dagoena Gipuzkoa delako, eta hortaz, baldintza onak izateak eramaten gaitu ardura berezia edukitzera. Eta hortaz, elkarlanean egingo diogu aurre erronka honi Gipuzkoa arigune izan dadin. Goiatzai Artzabal, Badala Bizkuntza Berrikuntza Laborategiko zuzendaria. Tokian tokiko komunidadeak berak aztertzen eta adosten du eraldaketa non bultzatuko den. Non eta nola. Horretarako, udalerriko aukera eta erronkei erreparatzen zaie, bai euskararen erabilera eta ezagutzari dagokionean, baita hortik haragoko aldagaiei begira ere. Maialen Urbiztondo, Añor Gariguneko kidea, guretzako Gipuzko Arigunen parte hartzea, herrigintzarako tresna bada, eta balio izan digu elkarrezagutzeko, herri kohesiorako, euskararen inguruan ditugun ardurak eta ilusioak amankomunean jartzeko. Euskararen inguruan lanean ari ez ziren zenbait elkartere honetan pentsatzen jarri ditu, eta Añorgako euskara batzordean parte hartzen ez zuten zenbait bizilagunera animatu dira Añor Garigunera. Eta honek euskararen inguruan lanean ari den komunitatea handitzea ekarri du. Imanol Larrea Mendizabal, Soziolinguistika klusterreko zuzendaria. Aldaitz ikerketako hipotesi nagusia da, oinarrizkoa, elkarrizketa batean euskeraz egin ahal izateko, ez dela ezinbestekoa solaskide guztiak euskeraz ondo jakitea. Nahikoa dela batzuek jakin eta beste batzuk ulertzearekin. Baldin eta horretarako testuinguru egokia sortzen badugu.